Garbi dago azken urteetan egin duen bilakaera euskararen ezagutzak eta erabilerak handia dela, Araban batez ere, eta horrekin oso harro gaude. Gizarteak erantzuten ari delako, nolabait esateko, beraien gogoarekin edo euskararen ezagutza hori eta bizitzeko aukera hori lortzeko, ezta. Azkeneko datuek ematen diguten errealitatea da 80%tik gora ulertzeko gai dela gaztea, 35 urtetik beherakoa, eta horrek nolabait ematen digu gazte horiek eta gaztetxoak ze bide egingo duten aurrera begira. Ez bakarrik hezkuntzan, baita ere gero lanbide heziketa amaitzen denean ere enpresatara joango direnean. Enpresatako egonalditara joatean, komeni zaie ikasten ari diren profesional izango diren horiei euskaraz egitea praktikaldi horiek ere, zeren horrek nolabait baliatuko die titulazio bat ere bai, eta ezinbesteko izango dena gero profesionalak bihurtzen direnerako. Lantokiko praktikak euskaraz egitea ikasleentzako bere horretan onuragarria da. Izan edozein eredutan egonda ere. D eredukoentzako noski, beraiek ikastetxean ikasi dutena, bere hizkuntza horretan lan munduan praktikan jartzeko aukera ematen die, eta praktikaldiaren beste alor guztietan moduan ikasi dutena hor martxan jartzeko bitartekoak eskaintzen dizkie. Mendizabala ikastetxean lantokiko prestakuntzak hurbiltzen diren heinean, eredu guztietako ikasle guztiei email bat bidaltzen diegu, D eredukoei azaltzen diegu izatez beraiek lantokiko praktikaldiak euskaraz egin beharko lituzketela, baina beti ez dala posible, enpresetan instruktore euskaldunak ez badaude ezinezkoa izaten delako, baina ahaleginduko garela instruktore euskaldunak aurkitzen. A eredukoei esaten zaie, nahiz eta beraiek A ereduan ikasi, beraiek nahiko balukete eta enpresetan aukerak egon izan ezkero, lantokiko praktikaldiak euskaraz egiteko aukera izan ditzaketela. Hasi ginen aztertzen nola urte batean egindako lana rentabilizatu. Eta hor, iruditzen zaigun ideia ona zela erregistro bat sortzea, ziklo bakoitzean, praktikak euskeraz egiteko aukera eman zuten instruktore horien erregistro bat jasotzea. Urterik urte gordeak gelditu daitezen eta hurrengo urtean hortik abiatzeko. Dakigunean ikasleak ze praktikalekuetara joaten diren, aldiro-aldiro guk harremana daukagu, tutoreak gure ikasleekin, eta bilera horiek erabiltzen ditugu tarteko ebaluazio baterako, eta bide batez, baliagarriak dira baita ere, beraiek, euskerarekin daukaten harreman hori baloratzeko, ez? Enpresetan ez daukate instruktorearekin bakarrik, harremana, beste hainbat pertsonekin, beste hainbat lan taldetan badaude. Eta bilera horietan nolabait ere erregistro bat hartzen dugu, dagoeneko badaukaguna instruktorearena, alegia ea euskalduna dan edo ez, baina baita ere nolabait ere baloratzen da ikaslea dagoen enpresa horretan eta harremana daukan beste monitore, beste lantaldearekin, zer nolako aukera duten, euskeraz aritzeko. Instruktore gisa egiten dugun lana normalen izaten da, tutore batek egiten duena nolabait ere, saiatzea bere praktikaldia moldatzen. Alde batetik berak, ekoizpen etxeak izan ditzakeen beharrak eta asetzen laguntzeko, eta bestalde berarentzat ere formazioa izan dadin. Ni lantokiko prestakuntza egin dut, hemen Maluta Filmsen, bideoek editatzen, gero entrevista batzuk grabatzea ere joan gea, eta kamara modun ibili naiz. Lantokiko prestakuntza euskeraz egin dut, hemen dana euskeraz egitea, enpresa hontan. Zenbat eta hizkuntza gehiago jakin, orduan da ate gehiago irekitzen zaizkitzu lan mundu mailan. Aukera asko eman ahal dizkigu lana bilatzeko eta holan, ez bakarrik ikus-entzunezko arloan edo, bai kirolen arloan, bai eske edozein lan arloan. Beraz, bai, uste dut euskara oso garrantzitsua izango litzatekeela, hori, aukera gehiago izateko eta oso onuragarria izango litzatekeela, bai. Euskadi mailan eta euskeraz jakitea, lan munduen ate gehiago irekitzen zaizkitzu, ze ez dago jende asko esango dugu euskeraz dakina. Eta orduan euskeraz jakite horrek lan egiteko aukerak gehiago suertako zaizkitzu, erderaz bakarrik jakite bazu. Por ejemplo, entrevista egitea jute baldin bagea euskerazko aktore bati, gusto hau egitegu euskeraz erderaz baino. Eta orduan, hortan, plus bat bezala izango zan euskeraz jakitea, eta lan hori euskeraz egitea. Kirol legea eta lanbideena, onartzeko zegoen aurreko legegintzaldian, atzeratu egin da, baina, nik pentsatzen dut legegintzaldi honetan aterako dela, eta hor jasotzen omen da, adierazi zaigunez, Hortik ateratzen diren profesionalek eta gazte eta gaztetxeekin lan egingo duten horiek B2 maila edo Atalaxe maila edo bezala ezagutzen den maila hori eskatuko zaiela. Hau da, beraiengana hurbiltzen den edozein umek eta gaztek euskaraz egiteko aukera izan behar duela eta beraiek jakin behar dutela hori erabiltzen, zerbitzu hori eman ahal izateko. Hizkuntza gaitasun agiri bat lortu dezakete B1 erdi mailako zikloetan, B2 goi mailako zikloetan, baina horretarako zikloaren orduen erdia euskeraz egin behar dute. Lantokiko praktikaldiak euskaraz egiten duten ikasleek lor dezakete B1 edo B2 zikloaren mailaren arabera. Eta horrek balio erantsia sortzen dio praktikaldiak euskaraz egiteari.